ne boligrafoan paren... Zein igez. Bueno, a ver. Harri, zer, ire boligrafoan... Boligrafoan paren... Vale. Oan txikusikoek. Honek olatu amarrastal ditu. Bai? Eskatu igual bai, Ne boligrafoa bai, ordia? Honek... Bueno, ze, ondo ala guztua, bai? Bai, potxarazo. Vale, a ver. Gezurta nahiz. Nerviosoago, esan egia. Gezurra, landa. Bueno, honek oso funtzionamentu oso simplea dauka, bale? Guk galderak botako izkizu, sentzillo xamarrak eta hola, eta erantzun berdezun bakarra da, bai o ez. Jo, itxingo dut, aklaratu nahi bai, aklaratu nahi. Etzekila, te honai, errepikatze baldek. Ondo ze, kopiatu. Bueno, hasiko batzuk. Ega, deskargaiko botatzaldu gezurretan. Igual, bai. Ez. Vale. Orain artekoetan, ez? Vale, pues, ikusiko jo. Hasi munien. Inkorporatu nahi dauz, ez, berriguntzan bada. Egia alda, Kutxabankeko lehiatila batean lan egitea erabakiko bau, etxean lasaitu behar hartuko luketela? Bai, aitortu behar, sekat baiet. Baiet esan du, Muniainek, ea. Etxean nervioso, de hecho, Geitxo, ikuste geroz da urrunago bultzatu xiula. Ale txikonen ama bezala ez ditu paibiliko beti kandela pizten. Ez dituko ingrediente eta... Baina beti bai, mutilan nun ibiliko eta... Beti kezka horrekin, bai. Normala ere bai, ikusi besteik ez dek, hor ikusi txun bideoak. Hasi munien, egia alda, denborale eta enbata direla iretzat euskarak dituen hitzik politenak. Noski baietz. Zaustik etorreia, zezangoet ba. Enbata. Hortxe. Nik uste nien txaparrua izango zala. Zaustik etorrita txaparrua. Ez du galdro esan. Sustraituta zeok ez hautzen nahi. Baldekin nondi datorren. Etzekit? Taparra botik. Koño, claro. Taparra bo. Hortik datorrek txaparrua. Zarautzen txaparrua esaten zaio, baino iantziari. Koño, hori enitxekin, xaber, bitu. Herri aldizkariak izan labidik, ez? Txaparro? Herri aldizkari zenak. Oain ja, amigo. Eta oain irud lau aste geldike egon behar, enbata oain zitorrek berriz. Bai, etxian oain enbazun egon behar. Pasilloan hor. Aldeitza berriz. Ikusi iski, dekaitzak atzetik zetoztikela bultzaka bata besten atzetik. Esan du, berriz amagostun barru, berriz... Oain lehorretik gan, oain espektadore gisa jarratu guanauk. Azkazala jaten da, oi. Yes! Beste galdera. Egia alda traumatologiako solairuan hire izena jarri diotela gela bati? Ala bada etzek, nik ez diat entzun, así que... Ez dio sinisteko. Ez, gezurra. Bai, esaten du baietz, armen zezer guztu baietz. Beste batzei kalek eta nola dedikatzizken, ba, hiri Itako gela da. Traumatologia gela. Ez? Ondo zeok, idea honak. Bueno, hasi, egia alda istripu honen ondoren surfa utzita makrame ikastaro on bat egitea pentsatzen ari zarela. Ze hostia, eko. Makrame! Bueno, oso modan omentzeo. Ze hostia, eko. Makrame, punto, cruz, eta tapate bat egiten zela egin. Ikusiko nuke guztua hau makrame egiten. Jostun mundua murgilduta zekan neska, orduan ezin zira kompetentzia egiten hasi alik. Eta hire neoprenuak eta joste izkik, Oiek ez, txixek etzak hartu ditugu. Txixe, aurrena? Oi, barrun ite jo, bai, otea kanpon da barrun ite jo, berua betire barrun gatu dela. Orduan, ez. Hermetiko horregat dituk, ez hotzatzeko, baizik eta zeure pixak ezateatzeko. Yes! Ez dezu pentsatzen makrame egiteik, neskai ez kompetentziteatik. Oi da, porre bestela merkatua jango nulako. Vale. Orduan, makrame. Baina egia duk, ze produktu lantzen dituzue? Neska egiten ditu, surfeko olentzako sakuak, eta poltsak, eta motxilatxok, eta nesezer mokuak, eta... Baina betire, hola, tela antiguolako vintage tela horiekin, Ondo. Eta esklusibo eta eskuseinak. Zuen Euskal Herriko produktak. webgunean aurkitu daitezkena gainera. Baitere. Diseinuak. Hemen aprobetxatu inbehar dira. Webgunean Saldu gara, zeuan zin. Asimuniain? asimuniain.com, izango ditzaken ere webgunea, eta nire bikotekideana, zeuan zin. Abestu, Josi eta abestu. Ba, ente ditu dira. Ba, lehen ikusi zuen. Hemen izan baitu lehen Morris. Ikusi zuen, ja, dena jarrita zabestela ingelesakin. Claro, izan, baina surfe olak eta funda behar izaten ditek. Ez, bestela raiatu eta ingo dituk, ez? Claro,
gainontzeko Hoi, gizaki beste ontzatzea zea bat bezala automobiladek dakartza. gehien primatzeien, Fundagarri emakume izatek baino hori. gehiago zurlariok, taula. Taula. Orduan, takarire, Brillua atera, eta- sakutxua babesteko. Eta gaina vintage, vintage. Vintage. Hoi, fuerte, Hoi, zebilek, oso modan dago, vintage, terminologia hoi. Ba, fuertegi igual, fuerte Fuertegi, ja, nekatzen hasi dira, bai. Atzoko gila ere vintage, esaten zaio. Ba, Gorra zio, atzoko ez da, atzoko, vintage. Bona, xe! Bukatu aldea, poligrafoan. Eskerrik asko, ondo Zeu, pasai, bai, ondo, ondo pasai, bai. proba. Egi desente esan dek, egi desente gaine. Ondo gainditu du proba.